Nola aldatu den dena, jainkoaren etxean, zale berrien arrantzan, estindu dira bazterrak, sexu kontra sermoiak, jakurtzen zituztenak, mariotik atera dituzte desio ilunenak. Zarra erre dute eta kama sutra goratzen igarotzen dituzte igande goizta atxalde errosarioen ordez eskutan bi vibradore lubrikanteak kiloka aurrak kexa ez daitezen Latexko latigoak flagelatzeko geletan Gori jolerraldoiak aitorleku guztietan Maskara eta kateak aldarean pilatuta Bi monja hipiatian irutasun santua Neonezko argiak kanpaidorrean Bideo behar gitu dezan Iziarrek orain baduta itzakia Xalonkiti berria da Apaizak kanpaikoka hartaldea bildu nahian belaunikatu zaitezte eta zabaldu ahoak sotanaren azpian barkamenen palmatuak kalizaz ez gainezka